aita eta ama hori, etzien euskaldunak, euskaraz ez zuten egiten. Eta orduan euskararen zerarekin gu hasi ginen. Gure egunerokotasunean eta gure bizitzan eta gure lanian, euskaraz aritzea ona aliatzen den edozein egin. Eta hori izaten da gure lehenengo hitza beti euskaraz da. Gure marka Kandido besa da, baina ardo desberdinak ditugunez, gure ikutua jarri nahi genien eta euskaraz jarri diegu. Jende asko eskatzen dau, edo bizitak euskeraz, edo hau euskeraz, edo Euskal Herriko jendearentzat garrantzitsua da, bere produktuak, bere zerak euskeraz izatia. Oso garbi daukagu norentzat produzitzen dugun ardoa eta non saldu nahi dugun eta ze nahi dugun horrekin, ez? Orduan guretzat euskera jarraituko du izaten upategi hontako hizkuntza, bai markatan, bai produktuaren zea hortan eta